Firefoxekin YouTubeko bideoak jaisten ikasiko dugu orain. Demagun, bideo hau jaitsi nahi dugula. Egin behar duguna da, gortu zaitezte hemen, erakuslea jartzen duen toki honetan, dana hutsa dagoela, ez dagoela ezein botoirik. Jaisteko egin behar duguna da, menuera eta gehigarritara. Eta eskuratu gehigarri honetan, orgoian, bilatu gehigarri guztiak jartzen duen tokian, idatzi YouTube. Hemen YouTubeko bidea jaisteko hainbat aukera gertuko zaizkigu, guk bigarrena aukeratuko dugu, izi YouTube bideo downloader, eta esango dugu instalatzeko. Deskargatzen, eta dagoeneko instalatu du. Hartatzen dena da, egin behar duguna da, erabilia izateko berriz ere, egin behar duguna da, berriz ere Firefoxa ireki. Orduan, konturatuko zaretenez, orain, botoi berri bat agertu zaigu lehen zuri edo hutsa zegoen tokian, download. Orduan, egingo duguna da, download botoi honi sakatu, eta aukeratuko dugu, ordezko hainbat aukera, horietatik aukeratuko dugu LFLV jartzen duena. Zergatik, luzapena duten fitxategiak, azken batean flash bideoak dira, smart notebook softwareak ezagutu egiten dituelako, erabiltzen dituelako. Orduan, gordetzeko esango diogu, eta non nahi duen tokian gordetzeko esango diogu, eta hasiko zaigu jaisten. Bideoa dagoeneko jaitsita daukat, hemen, eta ikusiko duguna da orain nola txertatu daiteken smart notebookekin prestatzen ari garen fitxategi batean, Orduan, egin behar duguna da, txertatu dioen honetan, aukeratu flash fitxategia. Joango gara, flash fitxategia, egin behar duguna, txertatu eta aukeratu flash video fitxategia. Da hemen agartzen zaigu karakterren pieza hori. Eta hemen beste dozein egoietu moduan daukagu bidea. Honek egin dezakegu, klonatu, kopiatu, blokeatu estekak nahi duguna. Hori ikusi genuen aurreko bideotxo batean. Eta hori da guztia.